nik gaur ekarriet, kit bat, kit bat aitzi. Bai, bueno, poltsa. Poltsa da, baina poltsa hau da, urria. Hau da, zu parrandate aurretik. Ate bartzea prest, aitzi. Edo zerrek ez du balio. Bai. Okei? Ulartuta? Bai. Jendia teatzea, ala! Hau seguru ateatzea la mobilakin da. Ala. Hortza garbitu be. Hortza garbitu gabe. Dutxau gabe. Efektibo gabe, gero, etxosna, txartelakin. Eta txartelakin txosna, bitxu. Tiket baiak. Jarri beta aurrekoak, hola, txungagoa emateko. Ez. Bueno. Bala, bertazi dago poltsan. Lehenengo eta behin. Efektibua, batzutan, nahi galdu ite zait. Nik petxu gutxi dakaten ez aprobetxatzet. Karo. Hemen, Oho! Eman niri. Nere kemeio guztua da hor, diru berua, broma, Diru berua, diru goxua dau, bale? Ondo dao, petxuan, baitzipa. Nik ere ez daukat asko, baina, bueno, sartuko dut. Bete ite dut, horra aparenta, hor, petxua. Listo. Bestaldetik, osea, festak hasi dia. Oh, mitiko! Aitzi, festak hasi dia, eta izan bertza honen parte. Jaztez. Oso ondo. Vale. Gero, edade batea jatzen egea batzuk, amiga. Zutik egin behar duzu tarte osoa? Ez que emoziono egiten nahiz da, Vale. Elkalesi dazket eta horra? Ez, ondo, baina bazpada. Importantia da, zu ateatzezea parranda, zainan etxian bukauko zu. Ez dakigu. Nik nirean. Bai. Ziur. Hombre. Nahi pasazait, arrasaten maritxutan bukaunun etxe baten. Ez dakizeitan unor. Tanak, ni bueno, lotan hijoa. Lagazien, klaro, gero faltan botatzezu, zepilua. Tori, corazón. Hau, gogoreuko aiz, hilo dentala. Hilo dentala bakizu ez zer da. Titian gordu du baita ere. Titian, bai. Txonillak hori, eski. Como las xonis. Ai, amor. Zu, Valentzian jaioko bazeinan txoni bat izango zeinan, tia. Bueno, zuk Valentzian ez duzu jaio berri zan, ez ara jaio berri zan. Ja, tia. Gero. Baina, hau guzia parrandan ateratzeko. Aitzi, Dana, zure laguniko nira zein izango parrandan? Parrandako azken orduetan, baina tartean... Txungazo tonto bat, matematek zehose txarra hartu dula, un txungazo tonto, ojo, ura. Baio ez, hor dago batez bakila. Maio zu, orduan, ura, maio zu behazpada. Ze, ondo etorriko zaizu. Gaur osteguna dela eta... Gero. Animo. Ez que, ulertu du, osea, nire ustez bizi, juntzea zure txungazo momentu horta... Artu irekita, edan, edan. Importantia, txokolatia. Ai, hori niretzako. Aitzi? Bai. Bajoi batek emate baizu txarrak, ez liau harrapatzezun lelenak, enjan txokolate pixkat, ike se relaje la cosa, nena. Bestela harrapatzeunak inguaz, eta ez, tripa bete, pentsau. Gero, hemen ikustetela jendia, nekarritut, kondoiak. Bueno. Bueno, ez. Ez que jendia dutea, 20 urte, kondoi igualakin. Eta gero, ez. Batematen goa hemen igualei, kondoiak istutu iteit. Nik bakizu zarek istutzaiten. No lo digo. Zuretzat. Espero erabiltzian erekin gogoreuko zea. Hau zuretzako. Bueno, no, bai hartu, venga. Ja, ez que me miro un mal. Niri badazpada hori ez didazu eman, Aitzi, zu badakit ondo prekabide hotezea. Eta gero, importantiena hor dia, gauzazko importantiak, ojo, bitu oso ondo kartela gortetzen nahi zaia. Hau, mutila, majua, ja, zer dan. Importantiena, aitzi zeiza jaten. Claro. No me hacen ikazu ez. Importantiena igual ditilekoak intzauden, ez zauden, hau, konpresa bada, beti gainean. Zeatikan, negitzei pasatzen, igual zuri ez dakit, baina dau jende bat, ilekua dakana, eta noiz etorte zaio ilekua, ileko eta iazai. Aber, nahizto momentu txarra etortzeko. Laru matian amabitan. Eta errependik ikustezu gaixaja bat. Ez que ilekuak hinagoai, claro, odola, bakizue. Dana mantxauta, orduan mesedez, zureatik, nereatik. Hartu, oain zuri. Bai, mutile, etzaia zula baitu, ondo etorrikoa. Ze batema jute zaizunean, hemen dakat esango zu. Ezkertuko. A ber, eta konpresak, tampoiak adibidez, zurretik amine odola eta hemen... Etzakin parre, txika. Tampoia hemen ez tezu baina zartu. Hemorragia ez gera, ez? Ba ez. Niri bi tampoi sartze zaizkit. Wow. Ez ki oso handia dauzkat. Sudurrean. Egia da. Wow, bale.
Bueno, aitzi. Bai. Oain ingo deu proba txiki bat. Blam, ready. Ta zuekin. Bueno, ready ez euskaraldia. Prest, da zuek. Prest. Baina, zer? Probak, aitzi. Titata, bisi. Altxatu behar naiz? Etorri gana, bai. Lehenengo eta baina, aitzi. Bai. Prueba, zu unibertsitaten gaina. Unilean eontzeatenak hau jakin inbardezu egiten. Lehenengo, proba da. Zigarro bat erre? Oh, liau esku batekin, hori batzuk iteu, oza, flipo. Lehenengoa da, egiten dut. zukit, jute. Bai. Bueno, bai, zein da lehenengoa? Botella hau, irikitzia, ai, bitxu, hilo dentala, oi! Botella hau irikitzia, adretxa pasik gabe. Ojo! Eta guk prest esate duen unian hazin bertza, Ba, ekipo tope, favorez, Baina zerekin. Nena, ba, ligau. Zeitea. Txurri, tienes un matxarit. Venga, hemen gizut. Hortzakin ez, favorez. Odontologa, Eski bai, higiene bukodentala. Jendiak iteula. Venga, eone? Baina nik ez dik ezakit irekitzen. Bat, bi, iru, eta gueset. Itxoin! Venga, denbora. Tiempo. Aitzi, urrea, jendia dago. Venga, ireki! Venga, Magoia! Venga. Una izuna dakizu. Venga. Aia. Ezkerrik, orain. Ez. Bueno, aitzi suspendio dezu. Ba, bai. Ezin dutetan, vale. Aitzi. Trago bate ban barnion, baina. Kontrolate, hemen da aura, oain inberdezu, zerbeza basoa gota onera ningoet, tobe, Zuek anima Beste nahi, baso bat era dauka. ningoetura. Vale. Kristona sentiu naiz, oza, baino. Ni en las USA's esto, oza, vale. Oain inberdezu, bete, Bai. baino parrandan zaude. Orduan egongoa jendia molestatzen. Eta Vale. inberdezu, bete ondo. Ez du balio dana parrez, tia, bale? Baina, zuk bultza egin edo zer, osea... Ni molestatzen nago naiz, bai. eta demora dakazu. Vale, venga. Bat, ekipo, venga, ezin deulo hartu. Vale. Bat, bi, ja, zer. Arreiemutze. Vale, bueno. Bueno, no. Ondo. Vale. Bai, aprobauta. Bueno, lurran Aprobauta ekipo bai ez. Zuk esan, zuzara Ez que nereatik ni txanderen jotzen naiz. Bai, ez. Vale. Eta bain onena eta zaiena, baina kriston ondengo zuze ikusi zut askotan iten. Nire? Zer? Basua, buruan. Baito. Buruan. Ba, a ver, Bakorto. mikrofonatuta gaude, Hau onartuta Ya dago. empezamos, tía, que corta rollo. Estás parranda Hombre, no ya, es. tía, baina ez De fiesta loca, colega. Ai, barkau. Ai, eone itzi ez denbora. Denbora. Vale, Ondo. Listo. Vale, oain, ze pasatzea? Soinu hau da, ze da soinu hau. Asko itzeitetela disiltzeko da, basikamente, soinua. Vale. Oain, ze pasatzea? Nik gorroto dut. Euskal dantzak. Ba ez du ematen. Ez que ez dakit ondo dantzatzen, baino lasai egon, zekarria jende bat. Hemen dana dakizu euskal dantzakiten. Ez dakinak eskua altza, mesedez? Ostia! Bai, donostiarrak dira. Etxian bezala sentitzen naiz. A ber, dantzatzeko pixkat, sobakilua izaila petatzen. A ver. Datoz, aitzizu zaitu, aia, Bueno, tipula usaila. Bai, ezatein lagun baten patatero usaila. Tipula usaila, bai. Dakauain, nahi behezu ezuek hartu notak, aitzi, euskal dantza dantzatuko ditugu, bale? Bale, baina erakutsiko didazu. Ez que bain datoz, punta-puntako... Ta nire zartu ingo, nahi? Osa, jendea dator hona orain. Jendia dator guri erakustea. Eta ez gea patetika batzu bezala gauko aitzi. Izango gea... Kriston dantzalia! Vale. Honenak. Baina euskal dantzak dantzatu behar ditugu. Bai, musika, a ver. Vale. Music, please. Vale. A ver. Baina erakutsi edo zer da. Baina zer. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxepen gaude gu, nore zuazu, jaizale parranda oaxere moskotu. Gurekin beluzu, txinatu uragu, azkar ostien unu kristo gura jola ju. Etxepen gaude gu, nore zuazu. Etxepen gaude gu, nore zuazu.
martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumen nahi gota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxepen gaude gu, nire suazu, jasare parranda, Alera, gozamos. Wow. Pasamos. Bueno, eskerrik asko. Anertz taldeari. Vale, eta eskerrik asko Maria Blanco. Bueno. Jaso. Utzi bestela. Kelia, Matilda, un norbait, a ver, producción. Maria, bukatu da zure denbora, venga. Producción. ¿Qué es esto, Bueno, nena? hau eraman, bai, venga. Azken alike batiko labian duzin etxetik. Vale.